Bueno, atzaldeon eta ongi etorri ganoi urriko ezoiko pleno honetara, gaur pleno, ohiko barkatu, pleno honetara, eta beste bari Xabini emongotzau hitza eta ongi etorri xa, estrenekoz, Xabini idazkari moduan hasten data. Kaixo hanoi, atzaldeon. Hasiko gara, gaurko osoko bilkura. Asteko lehenengo gai zerrendan 2008ko irailean 29ko aktaren onarpena. Hau batez onartua. Alkatearen jakinerazpenak. Udal aurrekontuaren 3. gai zerrendako puntu bezala 15. eta 16. kreditu aldaketak onartu zenbandako dekretuen berri ematea. Espedientien dokumentaizu eta gehitu da, 2 dekretu die, kreditu aldaketak zaiten dienak. Transpapela baina antzaiztea, hemen daude. Batetik, 33.500 euroko kredituko baletik esartzen dena urbanizazioetarako. Eta bestetik, transferentzia bidezko kreditu aldaketa, 2 partidetatik, hainbat transferentzi kreditutara egiten dena 13.500 euroko kantidadekoa. Nik hor aipamen batin, normalian kreditu aldaketa txikixekin ez du aipamenek egiten, baina honetan bai nahiko nuke eskerrak emotia. Ze hor bada eta kreditu aldaketa kasu honetan udal barruko partida batetik bestera egiten da, baina batzordean azaldu ginoan moduan partida bat konkretua osintxuko xiburuak berritzera bideratuko da, eta horretan Soraluze kooperatibak ekarpen bat egin dau, osintxu bizi proiektuaren barruan eraberritzera bideratzen gabitzen esfortzuen baitxa horretan. Eta lotuta hori ondoren, 2 punto beranduago, 5. puntuan lotuko dan osintxu auzoko txuringo kultur elkarteai lokalaren lagapenarekin. Uste badala azkenen urtetan udala kasu honetan osintxu nintzen da bien esfortzuen adierazle, eta kasu honetan elkartearekin eta Soraluze kooperatibarekin batera. Beste barik mila esker danei. Bueno, ez badago zer gehitzeko. Jarraituz aurrera, 4. gai zerrendak puntun, Amillako kaleko 2. zenbakiko Lidl Supermercados sozietatearen aparkaleku pribatiboaren erabilera publikoa arautzeko hitzarmena dugu. Esan helburua dela merkataritza ordutegitik kanpo erabilera publikoa izan dezan baldintzak arautzea, eta lurralde batzordearen irizpenarekin datorrela. Bozkatuko dugu, alde, hau batez onartua. Ez badago zerbait gehitzeko, jarraituko dugu 5. puntuakin. Osintxu auzoko txuringo kultura elkarteari, Osintxu auzoa 14 ezkerreko udalaren jabetzako lokala erabiltzeko lagapenaren kontratua da ondoren. Hor, aipatzie, auzun biziberritzeko aideen lana iken, hor udalak lokala nahi diola erabilpen lagapen baten bidez egitea, eta hor kontratu proposamena daukazu espedientean, txuringo kultur elkartin alde, eta hori ere lurralde batzordean irizpenarekin dator. Hor aurre ikusten da, zirribor hori onartziz gain, 15 jendaurreko epien erakusketan egotie, eta alkatiei sinatzeko ahalmena ematie. Bozkatara pasatuko da. Alde? Hau batez onartua.
Aurra jarraituko ez badago ezer gehitzeko. 6. puntuen, udalak epe luzeko mailegu bat eskatzie edo ituntzie onartzea dago. Hemen eginbide baten bidez azaltzen saiatu naiz dokumentazioekin batera zer gertatu izan zaigun udalean, bozeramaileen batzordean azaldu genuen. Hor, 6. puntue 7. nahasitea junda, antolaketa batzordea, eta gertatu izan dena da, nola irismena zentratu den kontratazio espedientea edo lizitazioaren baitan soilik pasatu zaigula ituntzie, mailegu hori ituntzie garrantzitsuna, toki araubidin legik esaten diguna gehiengo oso onartu behar dula osoko bilkurak, justu irismenin hori barneratzie pasatu zaigu, ez? Ulertzen du idazkari honek dokumentazio guztia erabaki hori hartzeko espedientean dagoela, prezeptiboak aurreti askoa diren txosten guztiak, diruzainena, kontu hartzailina, eta baita idazkariena ere, eta ordun soluzio tekniko errezena baloratu genuna izan zen, eta alkatiek oneritzi eman zuena, alkatetzak duen eskumen hori erabilita, gai zerrendan deialdian sartu dokumentazioan azalpenak eman, boseramaien batzardean azalpenak eman ondoren, lehenik gai zerrendan sartzie berreztie boska bidez udalonek eta ondoren ituntzin inguruko onarpen hori boskatzea pasatzie, ez da. Ondo bare ditzozue, berreztie gai zerrendan sartzie boskatuko genuke lehenik, alde, ulertzen dut aldeku zala baita edo ez, danok alde ez da, hau batez onartuta, nahi. Bueno, orduan berretxike behin gai horren izartzia, hor erabaki proposamena izango litzeke. A ber, ondoketan txuletia. Lehenengoa, epe luzeko 8.940.000 euroko mailegua ituntzea onartzea, espedientean jasota dagoen baldintzetan. Eta boskatzera pasako inake, ituntzea onartzia, alde, kontra, abstentzioa, gehiengo oso onartua, aldeko 10 boska eta 7 abstentziorekin. Jarraian, azaldu bezala, epe luzeko mailegu hori, naiz de kontratazion legik ez behartu kontratu pribatu izaera lukeelako eta ez dagoelako kontratazio espediente bat tramitatu garrik, ituntzea nahikoa izango litzake, baino bai gomendagarria dela, interes tipoak eta ahalik eta onuragarrien lortzeko akordio hori kontratatzera ateatzea hori dela eta espedientea tramitatu da, esan bezala dokumentazioa eta agiri guzti daude, eta antolaketa batzordean irizpenarekin dator gai hau. Hemen onartuko genuke, lizitazioko baldintza agiriak eta onartzea, eta horri bide emateko izapideak alkateari esku ordetzea. Boska pasako gineke, alde, kontra, abstentzioa, onartua gehiengo osoz, 10 aldeko boska eta 7 abstentzioz. Jarraian, soldata gabeko baimen bereziaren araudia aldatzeko proposamena dator, antolaketa batzordearen irizpenarekin. Kasu hontan, araudi hau onartu zuen osoko bilkurak eta
bere izapidetza jarraitu du, gabon publikatu zen, eta orain negoziazio mailan adostuta, baimen horren izaera zabaltzea adostu da, eta araudiko, espedientean duzuen bezala eta batzordean hitzartu bezala, aplikazio eremu hori zabaltzea, araudian dagoen esamolde bati, alegia bigarren puntuko aplikazio eremuan, konpentsazioak eta koefiziente murriztatzaileak aplikaturik edo aplikaturik gabe erretiro adina 3 urtera edo lehenagora aurreratu dezaketen pertsonak izan ordez, izango litzateke konpentsazioak edo koefiziente murriztatzaileak aplikatu gabe erretiro adina 3 urtera edo lehenagora aurreratu dezaketen pertsonak. Eta behin onartuta, berriro ere gaur argitaratuko genuke, eta hurrengo egunean sartuko litzateke indarraldian. Gehitzeko ez badago, bozketa egingo genuke, alde, aho batez onartua. Jarraian, 9. gai zerrendako puntu gisa, EAJak aurkeztutako mozioa daukagu, elkarbizitzaren alde eta ertzaintza eta udaltzaingoen defentsan. Horri EH Bilduk mozio alternatiboa aurkeztu dio, demokraziaren alde eta polizia eredua berrikustearen aldeko mozioa. Hor aipatzie adostutako prozedurak esan bezala, lehenik jatorrizkoa azalduko luke EAJak, ondoren EH Bilduk alternatiboa, baina bozketa ordena ondoren izango litzeke alternatibotik hasiko gineke bozkatzen. Hori onartuko balitz, ja jatorrizkoa ez litzateke bozkatuko. Eta azalpen laburtua, EAJari emango nioke hitza. Atzaldeon. Herritarren arteko elkarbizitza eta segurtasuna die gizarte demokratiko ororen oinarrizko zutabe. Ertzaintza eta udaltzaingoak, Euskal Polizia Erkidego guztiak, funtsezko elementu die herritarren segurtasuna eta legien betebeharra bermatzeko. Euskal Herrikide ditugun aldetik, babesten daben herritik hurbil egiten dabe beren lana. Mendebaldeko gizartetako estandar demokratikoak betez. Erakundei dagokixe beraz ertzantzak zein udaltzaingoek gure gizartean egunero eitzen daben lana babestia eta balioztia. Halabe, azken asteotan Euskal Autonomia Erkidegoko lurraldetan udaltzaingoen eta ertzaintzan aurkako eraso larrixak eta seinalamenduak egin die. Soilik bere lana egin dabelako. Polizien bulego eta tokiak erasotzera eta Euskal Polizien lana eragostera ailegatu die. Halabe, seinalamendu eta mehatxu larriak egin die hiritarrek aukeratutako gobernuan lan egiten daben ordezkari publikoen aurka. Iraganeko garaiak gogora ekartzen dituzten jarduerak eta jarrerak die hoixek. Erakunde guztiek eta ordezkari publikoek ekintza hauek guztiak salatu eta gaitzetzi behar dituzte. Sekula babestu garik eta berriro gerta ez daitzezen. Hori dela eta Bergarako udalak errespetuan oinarritutako kultura demokratikoa eta elkarbizitzan printzipioak betez ondorengo puntuak onartzea proposatzen dautzagu. Lehenengoa, ertzaintzaren, udaltzaingoen eta ordezkari publikoen kontrako erasoak, seinalamenduak eta jokaera bortitzak gaitzestia. Bigarrena, ertzaintzak eta udaltzaingoek hiritargoa babesten egiten daben ezinbesteko lana aitortzia eta itzen daben lana erabat babestia.
ertzaintzaren, udaltzaingoen eta ordezkari publikoen kontrako jokaera bortitzak eta mehatxuak bertan bera eskatzeko deia itxia, errespetuan oinarritutako elkarbizitza bermatzeko. Azkenik, laugarren puntua, ertzaintza Euskal Autogobernuaren adierazgarri eta polizia hurbil eta demokratikoaren eredu dala adieraztia. Batzaldeon, bai, nik gure kontramozioa irakurrikot. Demokraziaren alde eta polizia eredua berrikustearen aldeko mozioa. Azken asteotan, Euskal Herriko hainbat tokitan, zenbait erakunde eta ordezkari publikoen aurkako hainbat gertaera eta adierazpen izan dira. Adierazpen askatasunaren eta espazio publikoaren errespetuaren muga onargarriak gainditu dituztenak. Udal hau ez dator bat jarduteko modu horiekin, eta uste du modu egokian baztertu behar direla. Axolagabekeria eta gehiegizko jardun interesatua saiestuz. Ildo horretan, udal honek gaitzetsi egiten du gertakari horien instrumentalizazio politikoa. Kritika sozial eta politiko osoa kriminalizatzeko, bai eta bidezko protesta ere. Logika bat inposatu nahi da, non indar polizialekiko edo horiek zuzentzen dituztenekiko ezin egon edo zalantza adierazpen oro eraso onartezintzat interpretatzen den automatikoki, eta hori printzipio demokratikoen aurkakoa da. Poliziak idegoen jarduera kritikatzea, haien funtzionamendu eredua zalantzan jartzea edo abusu gertakariak salatzea ez da bizikidetzaren aurkako erasoa. Bizikidetzaren aurka egiten duena disentxorako espazio oro iztea da. Erakundeak kritikaren aurrean blindatzea eta erakundeen gaitzespenaren balioa utxaltzea. Gertakari horiek neurrigabekeri dimentsionatzen diren bitartean, herritarren bizikalitateari eragiten dioten sakoneko eztabaidak islaratzen dira. Osakidetzaren endekatzea, etxe bizitza larrialdia, zaintza krisia edo desproporzionatutzat jotako polizia interbentzioekiko kezka sozial gero eta handiagoa. Arkauteko Akademiako zuzendariak bere taldearekin batera dimisioa eman berri du, barne erresistentziekin talka egin ondoren. Horrek erakusten du sistema egiturazko berrikuspena behar duela. Horregatik guztiagatik, Bergarako Udaleko plenoak honako hau adosten du. Erakundeekiko errespetuaren eta adierazpen askatasunaren bidezko erabileraren mugak gainditzen dituen jarduera oro gaitzestea, kritika politiko eta sozial legitimoa eta herritarren protesta kriminalizatzeko, izaera horretako gertaera puntualak erabiltzeko saiakera erabat baztertzea, berrestea kritikarako eskubidea, baita polizia indarrekiko ere, edozein demokrazia osasungarriren muinaren parte dela, eta ezin dela murriztu edo deslegitimatu. Eusko Jaurlaritzari eskatzea, polizia eredua sakon berrikusteko hausnarketa eta herri prozesua abiatu dezala, gardentasuna, kontrol demokratikoa, proportzionaltasuna eta zerbitzu publikoa bermatzeko. Eta azkenik, indar politiko guztiei dei egitea, eztabaida instituzionala herritarrei eragiten dieten egiturazko arazoetan zentratzera. Hala nola, osasun publikoa, etxe bizitza, zainketak, lan eskubideak eta polizia eredua. Bueno, bosketara pasako gara, lehenik esan bezala, mozio alternatiboarena alde, kontra, onartuta, gehiengoz, 10 aldeko bozka eta 7 aurkako bozkaz. Beraz, jatorrizko mozioa ez litzateke bozkatuko. Oain, ez dakit eztabaida edo zerbait gehitzeko dagoen taldeen aldetik, edo hurrengo geira. Horra, Mikel.
Bai, gure aldetik nahi ginuan EH Bilduk aurkeztu daen mozioa ez dator bat, guk ez gatoz bat, esaten danarekin. Badago lehenengo punto bat, erakundeekiko errespetuaren edo adierazpen askatasunaren bidezko erabileraren muga gainditzen dituen jarduera oro gaitzestea, horrekin ados gaude, baina beste puntutan egiten dien adierazpenak eta matizazioekin ez gatoz bat, eta horregatik izan da gure kontrako botoa. Gu bai, nahi ginoana da, guk aurkeztutako mozioan, bai udaltzaingoari eta bai ertzaintzari, gure babes osoa adieraztea, egiten duten eguneroko lanagatik. Eta baita ere, nahi ginoan gogor salatzea, azken asteotan, eta gaur jakin dugu, atzo bertan ere, izan direla pintada batzuk, eta abar, eta azken asteetan izandako erasoak, seinalamenduak eta joera bortitzak gaitzesten dugu, eta berehala amaitzea horrelako joerak exigitzen dugu ere. Eta gero bai, indarran ipintzea nahi ginoan, ertzaintza gure autogobernuaren ezaugarri nagusietakoa da, herri honek hainbat urtetan borrokatutakoa lortzeko, eta uste dugu, eta hola nahi dugu baieztatzea, herri gehiengoaren babesa duela. Orduan, kritika eta ertzaintzaren edo udaltzaingoaren lanaren kritika egitea zilegia da, noski. Baina gauza bat da kritika egitea eta beste gauza bat da, lehen esan dugun bezala, mehatzuak edo isolamenduak edo danadalakoak sartzea, ez dakit kritika horren barruan, baina bentzet batzuen jokaera bezala bai. Ahora, Alberto. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. La verdad es que no tenía pensado intervenir hasta que, releyendo un poco la moción alternativa, con la que podríamos estar, por lo menos mi grupo, de acuerdo en un porcentaje relativamente elevado, pero el quinto y último punto, que es el que me ha decidido a votar en contra, es cuando se habla de llevar el debate hacia lo que se considera que son problemas estructurales para la ciudadanía. Para mí, la proliferación de los mensajes de odio y sobre todo la subida de tono que estamos viviendo, lo ha dicho el portavoz del PNV, volvemos al pim pam pum. Entiendo que es un problema también estructural y que por tanto es necesario hablar de ello. Por eso, sinceramente, entendiendo que hay otros problemas, desde luego, más materiales, como puede ser la vivienda, la salud, etcétera, etcétera, yo creo que es necesario incluir dentro de esos problemas estructurales y que tenemos que meter en el debate político el problema de la proliferación constante y subida de tono de los mensajes de odio y del señalamiento político una vez más. Por eso yo entiendo que era pertinente en la moción que presentaba el PNV. Nik sartu barik gehiagi eztabaidan uste dut aurkeztutako mozio alternatiboa jasotzen dituzela oinarri etiko eta demokratikoak eta horrek danok babesten ditugula. Alberto esan duzu moduan segura asko, nik aurre ikusten dut oinarri gehienetan ados egon nahiko ginakela, baina egisa da EAJ plantatzen zeban mozioak hortik baino haratau egiten zebala eta eskatzen zozkula karta zuri bat adieraztea nolabait eredu konkretu bat eta izaera konkretu bat daukan erakunde batzun jarrerari. Eta hori kasu honetan polizia ereduari buruzkoa da, baina hainbat eta hainbat aldez gertatu da baitza beste Osakidetzaren inguruan, etxebizitzaren inguruan eta abar gertatu den kritika batzutan. Eta uste dut, administrazio publiko moduan badakigula gure jardunakiko autokritikoak izatea, kritikak onartzea eta horrek sortzen dituen hobetzeko aukerak balantzea. Eta zentzu horretan uste dut plantatzen mozioak ez bala horretarako aukeraik emoten. Karta zuri bat eskatzen zeban eta gu desde logo ez gare karta zuri hori mai gainean jartzeko prest. Bai, Gorka. Karta zuria ez dakit nun ikusten duzu, baina edozein erakunde egiten daen bere egunerokoan, beti dago kritikara
bideratuta, ero ondo espaldin badago egiten, kritika, gu ez dugu saihazten kritika, ez da gutxiago ere. Zu Bergarako udaltzaingoaren burua zara, ez? Eta gertatu dira denbora asko ez dela, bai Hernanin da bai Azpeitin, udaltzaingoaren kontrako bortza asko atakeak gertatu dira, ez? Eta ertzaintza joan behar izan da, nolabait ere, egoera hori bideratzea. Orduan, gauza bada kritika, eta kritika, zuen taldea kritika pila bat egiten du. Eta hori legitimoa da. Guk ez dugu kritikaren aurrean, oinabin ertzaintzaren kasuan, baita ere beste estamentu o erakundeen artean, hori ados gaude, hori zilegia eta beharrezkoa da, hobetze aldera ere, kritika. Baina beste gauza bat da, aipatzen dugun bezala, eta Alberto Pesan da bena, baina izatea, ertzaintza izateagatik baztertzea, zenbait eremutik, azkena unibertsitatean, klase batzuk, beraien esperientzia kontatzera zijoia zelako, sortu da hor giro bat, eta giro horren ondorioz, beraiek erabaki zuten ez joatea, dirudienez, edo gertatzen ari dira, ez bakarrik ertzain pertsonakekin, baita ere politiko buruekin. Mehatxuak, eta lehen esan da bezala, hori darama, berriro, danok usteot ados gaudela bukatuta eta berriro errepikatu ez beharreko egoera batzutara. Eta zuek representatzen da zuen espektroa ertzaintza gustukoa ez izatea, ulergarria da, historikoki hola izan da, ezta? Hola izan da. Baina ertzaintza da herri honek daukan erakundeetako zutabe bat izen da, egoera baten aurrean, orain dela ja 53 urte edo, 40 urtetik gora, herri honetan lortu zana, eta jendia oso ondo baloratzen da ben erakunde bat. Eta berriro esaten dut, nik usteot, ertzaintza eta beste gauza bezala beti kritikarako ados. Kritika ondo ez dien nitzen, guri itxen dozkuen bezala, edo udal gobernuari, edo oposizioari, edo beste edo nori. Baina hortik eta beste pauso horretara baustot badaola. Eta zuen mozinoan ez dugu ikusten garbi esaten denik horri. Esan dut, lehenengo puntuan esaten da, baina beste puntotan ez da garbi gelditzen. Bentzet guk hala ikusten dugu. Zain zuzen bestietan, remarkatzen dena kritika politiko eta sozialerako eta protesta kriminalizatzeko izarra horretako gertara puntualak erabiltzeko saiakera erabat baztertzea. Ze gisa da, halako gera gertatzen diela eta hori lehenengo puntuak aitortzen dau eta nolabait zilegitzen dau horren aurreko jarrera etiko bat konpartidua, baina gisa da bai, egoera horren aurrean ere moten den erabilerak eta instrumentalizatzea kritikatzen dela mozino alternatiboan. Eta hori da hain zuzen momentu honetan zuen taldia itxen da biena, hemen bai. Eta ertzantza esaten duzu, ertzantza erakunde moduan gauza bat izan lehike, eta beste bat horri emote jakon erabilera. Eta ez guk, kasu honetan, PP-ko parlamentario batek esaten duzu ertzantzari erabilera politikoa emoten zabiztela. Esan nahi dut, hemen fleko asko dare, eta hain zuzen horrek danak modu bateratu baten landuiako dienak di eta herri moduan landuiarrekuak. Ez esan duten moduan, momentu ontara arte modu jakin baten egituratu dien erakundiak, eta kasu honetan gehienetan EAJak batzutan PSrekin edo ez, da momentu baten PPrekin sortzen junzaten erakunden hausizen egiturak eta horren aurrian karta zuri bat eskatu. Eta hori geuk legitimatzeko exigentzian maigainean jarri, oinarri etiko eta moral batzuk aitzaki hartuta. Horre konpartitzen ditugu eta badakizu gaina horren inguruan lanketa batzuk itzen gabitzela. Baina ez iguzu eskatu horren aurrian, horren oinarrixan beste nolabait pase batzuk emotea. Pixkat harritxu nau, PPren aipamena egitea, nolabait, zure azalpen bat
indartzeko, hori harritu nau. Junlekizun beste espektro ondio gorakora batea, ez? Pepetik eta arutzau, baina, bueno, Pepe aipatu zu, hori pixkat harritu nau. Eta gero, Egorka, gugabitz, mozin horretan gugabitz adierazten babesa ertzaintzari eta udaltzaingoari. Biei. Eta errespetua, instituzio bezala, eta abar. Ertzaintza eta udaltzaingoa. Ez da bakarrik ertzaintzari, baizik biei. Eta lehen aipatu dut, udaltzaingoak jasan izan daben egoera batzuk, eta, bueno, ez noi errepikatzea. Ez gara ados jarriko, badakigu. Dudabarik, errespetua eta esan duzun moduan udaltzaingoari be, momentu honetan nire ardura zuzenpian daren taldiari errespetu guztia. Ez dago esan nahi, aktuazio guztiak uneko unian babesteko derrigortasuna. Kritikotasun eta autokritika horretatik guk gure udaltzaingoa defendiduko dugu, baina aldi berian jokaera zintzo eta egoki batzuk exigitzen dotzagu. Eta uste dut, ez dela berdina gertatzen beste eremu batutzen. Esan dako guztot, bukatuzten moteko moduan gala eztabaida eta galde erregutara okerrezpana pasauko ginake. Bai, amaitzeko, azken gai horren puntua, eskaera eta galderarik. Ez da eskaera eta ez erregular, baina, bueno, nahi ginoan irakurtze hemen. Bueno, jakin berri izan dugu, Bergarako ganadultegi bat, bueno, izan dabela, arazo sanitario bat, eta horren ondorez, bere abiltegi guztia, hil beharko dabela, dirudien ez bentzen. Berak, ere, ala adierazi du, eta, bueno, orduan, guk eskerrak eman nahi dizkiegu Bergarako zezenak taldeari eta taldeko guztiei. Urte hauetan, guztietan, herriko kulturaren alde egindako lanagatik eta antolatutako ikuskizun guztiengatik pasioa eta herritarren festa gogoa uztartzen jakin dutelako eta eskerrik asko egindako lan guztietxik, porque uste dugu beraien lana aportazio bat izan dela bai Bergarako bai jai programan, eta egin dutela bere aportazioa alde hortatik. Eta baita ere, nahi ginoan, holako egoera mingarri baten aurrean, pixkat esperantza, eta animatu berriro ere, beraien zezenak, Bergarako larreetan ikusteko, eta baita ere, Bergarako Bergarar gazte, ume gazte eta hain gazteak ere, etorkizunean ere izan dezatela, beste batzuk euki izan dugun bezala urteetan, izan dezatela aukera gozatzeko beraien lanagaz. Besterik ez. Bale, bai entzuten da ez. Guk, euki dugu baitxabe sare sozialetatik Bergarako zezenen albiztian berri, eta gaur Inigokin harremanetan jarri ga. Bakigu oso momentu zaiak diela beraien dako, azkenian 20 urteko lana, holako egoera batekin, geratzen dalako kolokan, eta guk be kezka konpartitzen dugu, batez be, kasu honetan, Bergarako ganadutegi bat izan da, baina egisa orokorrian lehenengo sektoriai eragiten dagoen gaixotasun bat dela hori, eta Kataluniatik datozen albiztiak. Eskatzen duguna da, foru aldundixan eskumena izan da olako gaiak, komunikazio azkarraua izatia udalakin, eta aldala sektoreko jendiakin, eta alik eta azkarren bideratu alditzugun
olako egoerak. Beti pena dalako, Bergarako izan olako motako enpresa bat edo bestelako enpresa bat izten ikustia. Eso ez dakit, vale. Ez dakit besterik, bukatu zitemongo inuke urriko plenua. Mila esker danoi.